Begira zenbat gauza galdu zaizkigun, ez dugu mango dena ordenatzeko astirik. Egia da. Begira zer aurkitu dudan hemen. Zer da? Nire familiak txokoetan atatako argazkien bilduma bat da. Zelako polita. Azken finean txoketan gertatzen diren momentuak oso aberazgarriak eta gainera astezinak izaten dira. Baina, zer dira benetan txokoak? Gure tradizioan hain sartuta dauden arren, zer dakigu benetan berari buruz? Eta horrela hasten da gure bideia. Txokoak, tradizio, historia eta elkarbizitzaren guneak hobeto ezagutzeko asmoz, lehartebeko bihotzean horrelduko gara. Zer irakatzeko digute txokoek? Txokoak 19. mendearen bukaeran sortu ziren arrantzale eta langileen espazio gisa. Eta gaur egun euskal identitatearen eta elkarbizitzaren ikur bihurtu dira. Baina nola antolatzen dira barrutik? Ikus ezagun zer dagoen horren atzean, horretarako goazen lurrutzailea ikartzera. Begira, esaten du txokoak kideak dituztela, eta hau guztiak jabak direla. Honez gain, esaten du, urtean behin kide guztiak batu egiten dira, eta berain arazoak konpontzen dituzte. Adibidez, kide berriak, arazoak, gastuak, eta bar. Eta noski, batzar bakoitzaren ostean, bazkari eder bat egiten da bazkide guztientzat doainik. Oso ideia interesgarria iruditzen zait denak elkartzeko. Antolaketa alde batera utzita, goazen orain lehartebeko txokoetara. Gure ustez txokoen historia ulertzeko kontutan izan behar da nola eragin zieten gizarteko aldaketek. Hasieran gizonen leku pribatu gisa hasi ziren, baina gaur egunean zer egoeratan aurkitzen dira hemengo txokoak? Hemen gaude eskoletxe txokoan eta orain emakume bazkide bat elkarrizketatzera goaz. Kaixo. Kaixo. Arratsaldeon. Anik nire izena Maiane jarri da eta eskoletxe honetako bazkidenaz 2003. urtetik. Beste arlo guztietan lehitzek, txokuen munduen bebai, azken urtietan berdintasunen izen da bultzatu, baina ondino salbuespen batzuk badaz. Adibide modu nintxak horretenaz, lekeitxon, kaialde txokuen, azkenengo marka lortu dabe emakumik gizonezkoen eskubide berdinik aukitzi txoku erabiltzeko. Ze egun ordura arte, egun jakin batzuk eta ordu jakin batzuetan bakarrik aliziteren txokuen egon. Izubitzeko karte honetan, beti izan gara emakumik ondo etorrize, da geiz esango nuke inoz, ninok ez dut ez ikusi, ez sumatu inolako diskriminaziorik, eta esango nuke bai emakumik eta gizonezkuk eskubide eta egin behar berdin eduko guzela. Eskerrik asko Maian, eta elkarte horretan zenbat emakume zaudete zehazki? Guztire 59 bazkide gara eta 10 emakume gara. Ehuneko 20 gutxi gora bera. Niretzat. Zerako zen oso dago ez da? Bai, norbait aldago zukaldean? Hombre, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Usain ederra dauka, Bai, hemen, atopeko zinetan. Bai, gero afarixe duko guta. Eta zu hemengo bazkidea altzara? Bai, nina izena da Igor Olame, eta na 2003tik bazkidea. Bai. Eta zuretzat merezi aldo txoko baten bazkide izatea, Bueno, deukoz, bizitzan gozan alaintzik, bere bentajak eta bere desbentajak, ezta? Eta bueno, por ejemplo, bentajaik eta importantiena da, paskaltze urtutotzula presizio razonable baten, jatetxa bat eskonparute. Por ejemplo, honez zerbezioen, 2,20 balexuna taberna baten, hemen euro bat kausteta gatzu, askoz merkeu da. Eta gero behi importanti, por ejemplo, gaur pentsau dugu afarixi eitxiontxea da ordu bete, eta ez dugu taberna bat ajunbiere, ez tortegona, jartzera, eta listo.
Eta aldetak orduan be, ez dugu brisaik. Osea, zeusa autonomusa zure buru gestionetako. Baina alde txarren bat edo edutuko ez da. Bai. Duzan auke bizitzen alde txarra. Eta bueno, alde txarra, por ejemplo, bat importanti da, hori, baskidi ezelikela edo zein ezen. Osea, zu baskidi izeteko edo bat ematek urten bidau, txokotik, edo kopuru mugatu izeten da. Edo bestela, ere daute bai hartzozu, eta gero kuota bat bai dauko, hau dena mantenitzeko, azken baten ordainketa baten bida. Eta bueno, eta gero bai importanti, bitxu, por ejemplo, ikus duzulez, neuna bakarrik amenko zinetan, eta gero torreko diz beste 6 pertsona, bat emate beti esertu bidau, lanaen bidau, kontrakein eta kozinau, baina, bueno, gaur unitoko jate da horrengo bestartuko kako, orduan, ni pentsatu hori lan, osea, trabajo en equipo, esaten da merderaz, oso importantia da txokoen. Bai, eskerrik asko. Hemen utziko zaitu. Vale, eskerrik asko. Bai, agur. Abantaiak eta desabantailak alde batera utzita txokoak euskal kulturarentzako izugarrizko garrantzia dute, eta azken urteetan positiboak diren aldaketak izan dituzte. Orain atzerrian bizi izan den hor elkarrizketatuko dugu. Kaixo Josune, zu zer pentsatzen duzu txokoen inguruan? Nire asko harritxuzte hemen Sofia eta ez dago zera lan jeteik ez ezer. Hemen danak bat haitzen da belana eta ez dutze zure lan postu, ez dutze irakasle edo izan ebaza, danak bat haitzen da belana, ez da jerarkisa bat. Eta nitzat da oso importante da hori zintzotasunea seguretan dela, inork ez da gozten eta nitzat hori oso importante da, hori edo nun ez da pasetan. Bai, egia da, askotan ez dugu baloratzen, baina txokoek berbatzen dute ozten balioak oso garrantzitsua dira. Eta orain, etorkizunari buruz ari garela, zer uste dute bertoko gazteek honi buruz? Zure ustez, txokoen ohitura galdu egingo da? Nik ez dut ustez, markinen modoko errutik itxetan ondioik da, ohitura bat mantentzen dana, eta jenti horra juten da, familia zegota eta jata eta horikazita. Bueno, nien nago niños txoko batean, baina egitxesan guztako baten juti, pentsiotelako euskal kulturian aspektu garrantzitsua dara eta guztako baten juti etorkizunin. Bertoko gazteek galdu diogu, bai, baina zer etorkizun ikusten diote helduek txokoei? 20. mendean sortuta, Zapola elkartea Markina Ximengo bihotzean kokatzen den txoko bat da. Zuen ustez, elkarte gastronomikoen tradizioa mantenduko da etorkizunean? Oingo moduen ez dut uste. Gauzak generazioek aldatzen doi izenez, nik uste dut beste erabateko jokaera duko da. Hau izan da gure bidaia elkarte gastronomikoen inguruan. Tradizio, historia eta elkarbizitzaren lekuko diren espazioak dira. Hauen tradizioa bermatzea beharrezkoa da, baina dena den errespetua, berdintasuna eta beste balore batzuk barruan izan da. Ez ditzagun galdu espazio hauek, guztien esku dago etorkizunera eramatea hurrengo belaunaldi erakutziz. Iritze gara gure bidearen amaierara, eta zer hobek txokoak bezalako leku tradizional eta kulturalki sentikor baten baskarik oso batekin amaitza baino? Honekin.